eta guzti. Olako askokin egingo zu toporez? Nahet esan kotxiak... Bueno, asteburuetan batzutan erritzi joaten naiz, Errepide erditik, jun behar izaten duzu. Ze hau itxitza da. Hori, asteburuetan, isa asteburu guztietan. Zure eguneroko gisa dau. Bai, eta gero zera, bueno, San Martinetan eta Feliza dagoenean eta egun horietan normala da. Ze toki guztizietan zera aparkatzen dute. Egin dibola eskatu. Zuzenean horrela joaten. Ez duzu, nola joaten dan, hola harri txiki batzu. Eta guztizia dagoenean, geixo. Orduan ez da kontutan hartu behar bakarrik bidea, ze egoeratan dagoen ere, arriskutsu bihurtu daiteke aldapa bat, ero... Ez baietz. Pixka maniobra batin eta aurrera. Baina hau, badakizu zer egiten duten? Hombre, zuekin nago eta, baina bestela, ditzu, horrela joaten naiz, eta zagoa da bat. Baina hau egitea da... Aurrera jute zer, ezta? Pixkatin behar diozu... Bitzu nola jartzen naizen, Dana bestela, gero, bilatzen naiz horrela, baina hori zera aukera hori daukatelako, baina auki normal baten, nola zera elektrikoak ere ez daukate alako aukera egin. Horran ez daukate, eta horra zuzenean ezin zera ze... Bai, aurrera joan ez zera. Nahiz eta atzeratu, aurrera joan naiz. Hau... Kotxeekin ze moduz konpontzen zera? Ibili behartezunian beste erremedorik ez da honean errepidetik? Ba, bueno, hain gaizki ere, ez ni oso ausarta naiz, eta horrela joaten naiz. Gelditzeko izan izita. Eta respetatu egiten dit orokorrean. Batzuk ez, baina ni nahiago den hola zera beste segurtasun batekin ibiltzea, ez? Orduan Gema, batetik bestera mugitzia, zero zu garraiatziaz aparte, zure aisialdirako ere arazoak aurki ditzakezu, ez? Adibidez, dendak, tabernak, espliko eguzu, horietara pixka sarbidea, ze oztopo topatzen dituzun? Ba, oztopo kontua. Egia esan da ez daukat hola tabernetan eta ibiltzeko zera itxurari, baina hola arazorik gabe Elgoibarren, asko botata nik uste dut 4 taberna egongo diala. Beste taberna guztietan arazoak eta oztopoa dauzkagu zilua, auki batekin sartzeko. Eta komunak eta nik uste dut Elgoibarren 3 tabernetan dagozela bakarrik auki batekin sartzeko aukera. Bestela estuak eta arazoak. Eta berdin denda baten sartzea nahi badezu. Denda baten, hor, bueno, zehoz erostia nahi badet, bueno, ateratzen diate. Alde hortatik arazorik ez dut eukitzen. Baina, bueno, eta gero bestaldetikan egiten nahi dian denda berrizetan kontuan eukitzen dute, bueno, rampak eta gauz horiek ipintzen, ezta? Baina hainbat dendetan ezin sartu. Oztopoa da, zolako. Hala ere, arazo horiek baina ez dira Elgoibarren bakarrik gertatzen tamalez. Ez. Komunena eta lehen esan detena, Donostiara joaten bazera ere, ez hola taberna txikietan, jatetxe handietan eta ez daukate. Danetan arazo berdina, komun txikiak eta sartu ezinik. Nik egia esan da, kanpora joaten naizenean, mentalizatu egiten naiz, igual egun osoan komunera sartu gabe egon behar naizela. Askotan aben joaten dira. Naiz eta ondo egon jarrita, kotxe bateko oztopatzen badizu. Eta ni hortik joaten naiz, eta gero hortik sartzen naiz. Hau ez dago gaizki. Baina hor, ziak apartetzen badute, ni zera estazioa joateko hortik ezin naiz joan. Eta nire joaten behar eta ikusiko duzu espaloiak nola daude zen.
dute ematen egin beste arrisku daukalu, baina behitzu, nik ere berdin egiten dut. Berdin ikusi dizuen bezala. Atzeratu egiten dut aurkia, eta la ere, ondo induta eta politiko Laiz eta atzeratu, bere igotzikoa ez. Eta hor aurkian berdin-berdina da. Eta adibidez beste elgoberko auzo batzuk esaterako Urasan dira joateko? Ezinezkoa da. Ezinezkoa. Errepidetik joatekotan, baina arrisku handiak hartuz trafikoagatik. Sekuraz ez joate. Ni pensamiento esaten bezala eta pentsatu ere gara joatea. Adibidez Gema bakit San Roque aldera, San Lorenzo aldera joate asko gustatzen zaizula, bertako berdetasunataz eta disfrutatzeko eta lasaitasunaz. Horretarako ze moduz aurkitzen zera? Bueno, orain arte, egia esan da, hor zera onuti pasatzerakoan, nahiko ez aulkiak eta dauzkagunentzat bakarrik, nahizko arrisko ondizia zegoen hortik pasatzeko. Eta egia esan da orain oso gustora nago, espaloia egiten ari dialako. Eta nik uste dut, hemendik hilabetera erabaitzuko dutela, eta asko zela zailagoa joango gera. Bueno, Gema, ikusten dugu, oraindikan arazo asko dauzkatuela, eta konpondu biharreko leku eta oztopo asko daude. Baina seguru nago, orain dela urte batzuk baino hobeto dagoela egoeria. Hauze bai, ez konpontzen ari dira gauza batzuk. Aidea, gauza konpontzen. Adibidez, leheno momenturik txarrenetan, ze moduz konpontzen zinan? Nahiko gaizki, ni gogoratzen naiz duela 18-20 bat urte, ascensor-rik ez genuela, eta zera nire anaiak eta ateratzen ziaten, hola bezuetan ez da, beraino. Baina gero ascensorra jarri genuenean ere, ascensorra jarri baino lehenago, aulki bat eman ziaten, diputazioekuak aulki bat eman ziaten, eta ni gogoratzen naiz, ertetzen hasi nintzanean, naiz eta nire anaiak tailerretik ertetzen ziatenean, laguntzen ziatenean ertetzen nintzen, baina ere, merkadira joatia, ni bakarrik aulki batekin niretzat izan zen puntazo bat. Eta pertsona guztientzat hori izaten da, normalena, ezta? Baina niretzat duela 15-18 bat urte, horrela ni bakarrik, kalian ibiltzia izan zen puntazo bat. Baina bestela, ban bat txiki hori espalin badakazu, ezin zera, trenean, aulki zera txikiarekin bai, baina elektrikoarekin nola zulo handi bat gelditzen da, piso handizia daukaten aulki elektrikoak ezin zera sartu. Hau da, treneraino iritsi zintezke, bidea egokituta dago, baina gero trena eta estazioaren artean gelditzen den zatitxo hori... Bai, zulo handi bat gelditzen da, trena gelditzen denean hor zulo bat gelditzen da, eta zerbait ipintza ez badezu ezin zera trenera sartu. Hau igotzeko, txarrena da jezteko. Ere berdin. Baina eguneroko gauzia daure, bertioten dira. Alde hortatik bai, baina gero itzaldiak eta dauzenean nik kriston amorru hartzen, nire dago dut ez jakitzia eta ez irakurtzia, zehose dagoela. Benetan, ez dela amorratu egiten naiz. Zenbat aldiz, baten baino gehietan ezatet, que los cojos hemos nacido enseñados, ez dugu zera kulturretzak eta gozei eta ez dugu behar. Adako itzalde politzak eta gero jendea ez da guten, baina nik bako litzak. Bat jungo litzakela eta ezin. Hori da. Hor zion koska. Bai, kontra esana. Egunen baten, ipiniko da kulturretxean ascensora ez? Kulturetxea eta, merkatu plaza.